Saskibaloian Lagunaro Gipuzkoa Basketek inoizko denboraldi hasierarik txarrena izan du. Momentuz ez du eta partida bakar bat ere irabazi. Gauzak horrela taldea eskolta berri bat fitxatu nahian dabil. Zito Alonsoren mutiek eskatzeko arrazoiak badituzte, baina talde Gipuzkoareko ikurretariko bat David Oblas egoerari buelta emateko emango diotelakoan dago. Igandean egoera berdinan den Manresaren aurka jokatuko dute eta Gipuzkoarrek badute irabazteko aukera. Y tenemos que empezar a arrancar ya, porque creo que se nos está empezando a hacer tarde. No podemos desaprovechar oportunidades. Pero ya no por ganar o no ganar, sino por hacer nuestro juego.